Egun on guztioi, 2024ko Euskal Jaiak abuztuaren 28tik estropaden emakumezkoen sailkapenetik, irailaren 8ra estropaden bigarren igandera, bitartean egingo dira eta 12 egunetan zehar hainbat kultura eta aisialdi jarduerak izango ditugu. Horietan, donostiar bakoitzak, markatu bat, film bat, dantza ikuskizun bat edo bere interesekoa den kirol bat aurkitu ahal izango du zalantzarik gabe. 60 jarduerek osatzen dute programazio hori eta aurten eskudantza larun batetik ostiralean aurreratuko da. Izan ere, hilaren 31an, 1813an, sutea eta hiriaren arpilatzea ospatzeko ekitaldiak egongo dira. Programazio honek kartela Erromeria digitala izenekoa, Joseba Larretxe ilustratzaileak egin du eta iraileko gure jaien ikuspegi eguneratua proposatzen digu. Orain arte ez dugu Euskal Jaien irudi adierazgarririk izan gure gizarteen bilakaera islatzeko eta horrekin batera gure jaiena. Baina horretaz hitz egiteko gurekin dugu bere sortzailea eta ari pasako diot hitza, ideia hori nola sortu zen, azaldu diezugun. Zurea da hitza. Eskerrik asko. Kaixo denoi egunon. Ideia nola sortu zen, enkargua iritsi zitzaidanean, beti edozein marrazki edo dena delako enkargurekin gertatzen den bezala, pentsatzen duzu zer den islatu behar duzuna. Kasu honetan, Euskal Jaiak, Donostiako Euskal Jaiak, baina azken finean, pentsatzen jarrita iruditu zitzaidan Euskal Herriko Euskal Jai guztiek badaukatela iruditeria bat, erreferentzia egiten diotela, garai batetako baserri giroko irudi bukoliko bati, ez da? Eta enion irudi horren buzin egin nahi inolaz ere ez, oso gurea dela iruditzen baitzait. Kontua da nola irudikatu irudi bukoliko hori, ez da? Pentsatzen jarrita, etorri zitezkidan burura, Aurelio Arteta edo Ramiro Arrue bezalako margolarien margolanak, eta iruditzen zitzaidan, 20. mende hasierako margolari hauek onartzen ziotela baserri giroko euskalduntasun horri, olako elegantzia, berezko elegantzia oso interesgarri bat. Eta orduan zuzenean iruditeria horretara joan naiz, eta haien kuadroetatik pixka bat inspiratuta aurpegi batzuk eta forma batzuk, konposatu dut irudia, baina 21. mendean gaudela pixka bat keinu bat egiteko, jarri dizkiet bi protagonistei, bati piercing bat sudurrean, eta beste tatuaia txiki bat belarri gainean, eta gainera, erabili dudan teknika izan da erabat digitala, margolan digital bada, inteligentzia artifizialik erabili gabe, eta nik uste horrek kokatzen duela baita ere 21. mendean margolan hau. Espero dut jendeari gustatzea, eta mila esker aukeraren gatikan. Eskerrik asko, Joseba, eta orain jaietarako prestatutako eskaintza saltzean jarraituko dugu. Aurtengo egitarauak azken edizioetako dinamikari jarraitzen dio, eta jarduera gehien estropaden 2 igandeen inguruan egiten dira. Baina aurten, lehen asteburua abuztuaren amaierarekin batera dugunez, bigarren asteburua izango da programazioaren aldetik indartsuena, eta gainera oso berrikuntza interesgarriak izango ditu. Decía que este año, al coincidir el primer fin de semana con el final de agosto, será el segundo fin de semana el día más potente desde el punto de vista de la programación y además contará con novedades muy interesantes. Para empezar, contaremos con Tío Teror en Semeak, con el espectáculo Aurreskolari en la Plaza de la Constitución el día 6 de septiembre a las 20 horas. Este grupo de danza nos presentará su espectáculo en el que revive momentos inolvidables de nuestras vidas con conocidas melodías y desde el humor. Hurrengo gunean, larun batean, sagardo eguna izango da. Euskal Jaien bigarren asteburuan, 11:00 ordu laurden gutxi bitartean, Konstituzio plazan. Eta Gipuzkoako sagardogileen elkarteko Amaia Zubeldia dugu gurekin, sagardo egunaz hitz egiteko. Zurea da hitza, Amaia. Egun on denoi. Sagardo eguna Donostian ohitura bilakatu da Donostiako Euskal Jaien barruan, eta izan ere aurten 37. urteurrena izango da. Esan bezala, Donostiako Konstituzio enparantzan izango da, irailaren 7an, bigarren larun batean, eta goizeko 11:00 ordu bitara. Gipuzkoa osoko
34 sagardogile etorriko dira, beraien 2023ko sagardoak, euskal sagardoak dastatzera ematera, eta aldi beren ere aprobetxatzen dute beraien produktu berriak aurkezteko. Horretaz gain, betidanik Donostiako sagardogunak protagonista nagusia euskal sagardoa jatorri deitura izan du, sektoreko apostu nagusia momentu hauetan bertako sagarra eta bertako sagardoa delako. Eta ekintzei dagokionean, ekintza ezberdinak egoten dira goiz horretan enparantzan, konstituzioko enparantzan, eta nagusiena esan dezagun izaten da sagardo elaborazio demostrazioa. Hau da, sagarra ematen dugu, plaza erdian jartzen dugu, sagar bilketa demostrazioa egiten dugu, eta ondoren matxaka eta tolare bat jartzen ditugu, eta horrela jendeak ikusi dezake nola egiten dugun sagardo naturala, eta aldi berean dastatzeko aukere ere izango du jendeak, 2024ko lehen zuku, sagar zuku natural hori, ez? Kontutan eduki behar dugu, justo orain, garai hauetan, irailetik urrira, sagar uzta dela, ez? Eta sagardogileak sagardoa egiten daudela. Horretaz gain, ekintza garrantzitsu bezala ere omenduak izaten ditugu, sagardogile omenduak, 75 urte bete dituztelako edo jubilatu direlako, eta aurtengoan lau sagardogile ditugu, omenduak. Eta, gero ere topa izaten da, 12 oholtzan, enparantzan justo, topa nagusia izaten da, eguerdiko 12 Eta, besterik gabe, bukatzeko eskertu kolaborazioak. ¿Barkatu? Vale. No, decía que, este año, el Sagardoguna de Donostia, ya es una costumbre dentro del programa de las Euskal Jaiak de Donostia, y, este año es la 37 edición que se celebra. Entonces, es el sábado 7 de septiembre, desde las 11 hasta las 2 del mediodía, en la Plaza de la Constitución. Son 34 las bodegas o los sidreros que van a venir a dar a degustar sus sidras Euskal Sagardoa o denominación de origen, y además de ello aprovechan ese día para presentar sus nuevos productos. Este año tenemos 4 homenajeados, 4 sidreros que se han jubilado y van a ser homenajeados. Y la topa oficial o el brindis oficial va a ser a las 12:30 en el escenario. Además de ello, como actividad principal, solemos ofrecer una demostración de la elaboración de sidra natural. Hacemos una demostración de recogida de manzana y luego realizamos el proceso de elaboración, ¿no? Machacando la manzana y obteniendo el zumo recién exprimido, que la gente va a poder ver in situ cómo se elabora la sidra natural del País Vasco, y a su vez van a poder degustar las sidras o el nuevo zumo de 2024. Hay que tener en cuenta que las sidras embotelladas que se van a degustar van a ser de la cosecha de 2023, pero como ahora estamos en plena cosecha de manzana, ya se podrá degustar el primer zumo del 2024. Y nada, terminar agradeciendo a todos los colaboradores la participación. Ya está. Eskerrik asko, Amaia. Y para continuar con la programación, el sábado por la tarde a las 6, el coro EASO realizará una intervención itinerante por las calles de la parte vieja, interpretando a capela un repertorio coral de autores como Sorozábal, Aita Donostia o Guridi. Los miembros del coro participarán vestidos de baserritarras y se musicará el recorrido con un pequeño grupo de txistus a modo de kalejira. Si no me equivoco, tenéis el recorrido en el dossier que os hemos entregado. Eta pixka bat beranduago, 7 Juan Ignacio Iztuetak 1824an argitaratutako liburuaren mendeaurrenaren harira, Gipuzkoako dantzarien biltzarrak egitaro bat prestatu du. Bertan, egileak bere obran jasotako dantza batzuk interpretatzeaz gain, liburuko pasarteak irakurriko dira aurkezpen gisa. Xabier Mendizabal, Gipuzkoako dantzarien biltzarreko lehendakaria gurekin dugu, egin beharreko dantzak eta bestelako xehatasunak azaltzeko. Zurea da hitza, Xabier.
Bueno, esan duten bezala, irailak zazpia, larun bata, arratsaldeko 7etan izango da, Gipuzkoako Euskal Dantzaren Biltzarrak, Donostiko Euskal Jaia hauetan, Juaniz Nazio Iztueta Zaldibiarra, folklorista, idazle eta historialariari, ingo dio horrelako oroitzapen omenalditxo bat. Gure asmoa da, berak, bere garaian, duela justo orain 200 urte, 1824an egin zuen, idatzi zuen bere liburua, eta liburu horretan jaso zituen Gipuzkoako dantzen ezaugarri nagusiak zeintzuk ziren dantza horiek, nola dantzatu behar ziren, xehetasun handiak eman zituen nola, koreografiak nola egin behar ziren, ez bakarrik koreografiak, baizik eta pausoak, urratsak, detaile guztiz nola interpretatu eta egin behar ziren. Orduan egin zuen izugarrizko lana. Gaur egun ezagutzen ditugun hainbat dantza, ez da justo berari esker bakarrik, baina garai hartan horrelako liburuak eta euskeraz oso gutxi etzian idazten. Gehien bat idazten ziren, erlijioaren kontuekin eta horrelakoekin, baina justo dantza batzuei buruz liburu bat idaztea oso gauza arraroa zen. Liburu hori Juaniz Nazio Iztuetak idatzi zuen bere garaian, eta hori da guk pixka bat omendu, oroitu nahi duguna. Horien artean daude ezpata dantzak, gaur egun egiten dian soka dantzak, brokel dantzak. Eta igual bildu zituen gauzen artean, igual nagusienetakoak, esan dezakegu direla soinuzarrak. Soinuzarrak ziren, galtzen edo galdutzat ematen ziren dantza batzuk, eta berak doinuak jaso zituen, eta eman zituen ere bai irizpide batzuk, kriterio batzuk, dantza horiek nola dantzatu behar ziren. Dantzak ez dira dantza itxiak, hau da, dantza horrela egin behar da baizik irizpide batzu daude, eta dantzari bakoitzak edo talde bakoitzak egiten ditu bere koreografiak, bere komposizioak, ezta? Horregatik soinuzarrak, soinuzarren musikak jaso zituen Pedro Albenizen laguntzarekin. Berak egin zituen musika transkripzioak, eta hori. Zeintzu parte hartuko dute emanaldi horretan, izango dira 3 bat talde, momentu honetan oraindik lotzen ari gera hainbat gauza, eta gero ere talde ezberdinetako dantzariai solteak izango dira, batzuk izango dira gaztetxoak, beste batzuk helduak, eta hor egingo ditugu, pixka bat Iztuetak jasotako bildumaren laburpen bat. Gutxi gora bera ordu bateko saio izango da, saiatu era ere bai aurkezleak, liburuari eman nahi diogu garrantzia. Liburuaren izena da Gipuzkoako dantza gogoangarrien kondaira edo historia. Hori da bere liburuaren izena. Bere garaian argitaratu zen Inazio Ramon Barojaren moldiztegian, inprentan, eta, ez da kasualitatea Donostin egin nahi izatea. Iztueta berez, Zaldibiarra zen, Goierrin dantzarekin lan handia egin zuen, baina Donostirekin ere lotura handia izan zuen. Bera komerziantea zen, eta hemen Donostin lan asko egin zuen. Eta hemen, kontaktatu zuen ere bai, kultureko hainbat eragilekin, eta udaleko zinegotziak zer izango ziren garai hartan, eta horiek animatu zuten liburu hau idaztera. Eta beraz, berak prologoan aurreko iritzian, aurreko hitzetan, ematen du Donosti, alde batetik gogoratzen du Donosti nola berrera ikizen 1813ko zutearen ondoren, eta balore handia ematen dio horri, eta berak ere esaten du dantzak nola galtzen ari ziren, galtza tradizionalak. Garai hartan ideia ilustratuak eta etorri ziren, sartu ziren beste ideia batzuk, eta dantza zarrak esaten direnak, erabat baztertuak geratzen ari ziren, eta berak beti kezka hori izan zuen, eta pixkat horren ondorioz idatzi zuen liburua, eta hori da gu gogoratu nahi duguna, egun horretan. Decía rápidamente que el día 7 de septiembre, Gipuzkoako Euskal Dantzaren Biltzarra, junto con Donosti Festa, pues organizaremos un festival recordando el libro Gipuzkoako Dantza gogoangarrien kondaira edo historia que escribió Juan Ignacio Iztueta, el Zaldibitarra,
que trabajó mucho en la zona del Goierri, con las danzas de Guipúzcoa, y concretamente él nos cuenta en ese libro cuáles son las danzas tradicionales, pues claro, hace 200 años, es decir, que estamos hablando ya de danzas que vienen de hace muchísimo más. Entonces, él recoge todas esas danzas, cómo se deben de ejecutar esas coreografías, cómo se debe ejecutar cada uno de los pasos. Hay cantidad de pasos que ya hoy en día también se realizan, que son Lauarín, Lasterkak, Zorrotza, cantidad de pasos que vienen con todo tipo de detalles, están contados en ese libro, cómo hay que hacerlos. Asimismo, aparte de las coreografías de las patadanzas, de las broqueldanzas, socadanzas, también recogió lo que son las melodías antiguas, soñuzarra, que se llamaban, que él recogió unas 24 así, junto con la ayuda de Pedro Albéniz, del músico riojano Pedro Albéniz, y ahí recogió y luego daba todo tipo de detalles de cómo había que hacer esas danzas. No son unas danzas cerradas, son de interpretación libre, pero él daba los criterios que habría que respetar o los danzarios tienen que respetar a la hora de ejecutarlos. ¿Quiénes van a participar en este festival? Serán unos 3 grupos de danzas, más luego también hay unos cuantos danzaris que participan en las chapelquetas que nosotros organizamos, que son danzaris que trabajan mucho todo el tema de cómo hay que realizar estas danzas, pues siguiendo las instrucciones de Iztueta. Y luego, pues aparte, pues habrá una serie de presentadores y personas que van a leer también algunos fragmentos de este libro. Entonces, pensamos que será interesante. Lo haremos en la Plaza de la Trinidad, aprovechando el suelo. No vamos a hacerlo en el escenario, y entonces será pues un escenario grande, aprovechando todo lo que es la Plaza de la Trinidad. Eso es lo que esperamos, que os animéis también los medios de comunicación y que la gente pues se anime también a ir. Vale, besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko, Xavier, dudik ez daukat oso interesgarria izango dela guztia. Eta herri kirolek ere presentzia dute Euskal Jaietan, aurten bolo txapelketaren 4. edizioa izango da, gure lurraldean oso errotuta dagoen kirola. Donostian, badakigu bolatoki ezberdinak daudela, edo egon direla Trinitate plazan, Ategorrietan, Altzan, Aieten, eta orain Herrerako Arrobitxulo parkean ere. Azken bolatoki honetan ospatuko da 4. Euskal Jaiak bolo txapelketa, eta gurekin dugu horretaz hitz egiteko Xabier Lazkano, Gipuzkoako Bolo Federaziozko zuzendaritza batzordeko kidea. Berriz zurea da hitza, Xabier. Eixo, egun ondan hoi, eskerrik asko nekane. Nik pixkat nolabaite egitaragoa azalduko dizuet. Nolabaite hau, txapelketa hau duela 4 urte sortu zen, Donostia kultura, Donostia jaiaken inguruko kultura eta bultzatzeko nahi horren azitik nolabait esateko, ezta? Gukin federazioakin kontaktuan harremanetan jarri, eta bolatoki berreia Arrobitxulon egina zehala aprobetxatuz, pixkate horri bultzada bat eman, ezta? Txapelketa hau normalien ibiltzegean formatutik pixkat desberdin jokatzen dugu, 2 larun batetan jokatzen dugu, larun bat atzaldetan, eta sailkapen fase bat ite dugu, datorren larun batien izango da, abuztuan 31an, Arrobitxuloko bolatokin esan dugun bezala, atzaldian, 5-etatik 6 gutxi gora bera tarti hortan. Eta finala, nolabaite, egun hortan sailkatutakoak, finala jokatuko dute, urrungo larun batian, larun bata gilean zazpitian, berriz atzaldeko ordutegin, eta ja hor nolabaite izate da, txapeldunak zein izate dian, erabakitze dana, ezta. Nik nabarmendu nahi nuke txapelketa irekila dela, ez dela federatu eta egon biharrik parte hartzeko, baizik eta edozeinek parte hartu lezakela. 12 urteko edade muga jartzen dugu, azpitik nolabait esateko, gainetik ez dago mugaik,
eta nolabait txapelketa parekidea dela, ezta? Gizon eta emakumeak baldintza berdinetan parte hartze dute eta sari berdinak jasotze dituzte. Ez dakit. Erderaz, bai. Bueno, bai. Bueno, pixkat, en castellano, bueno, un poco recoger el formato del campeonato de bolos que se celebra en sábado a 2 jornadas, una jornada clasificatoria que se celebra este 31 de agosto y, digamos, la final el 7 de septiembre, también en horario de tarde, en el Bolatoki de Arrobichulo. Yo quería destacar que este campeonato es abierto, participación abierta, sin necesidad de ser federado, con una edad límite por abajo de 12 años y que es, digamos que, igualitario entre hombres y mujeres en cuanto a mismas condiciones de participación y mismos premios a repartir en categoría masculina y en categoría femenina. Este campeonato surgió pues, de la iniciativa de Donostia Cultura, Donostia Jaiak, para impulsar digamos que la cultura local, deportes minoritarios como son los bolos, y bueno, pues muy agradecidos a ellos, pues, porque pues, esta colaboración, digamos que nos da un poco de escaparate e impulso para continuar adelante, ¿no? Al hilo de esta colaboración sí que quería, pues, de alguna manera adelantar que el año que viene celebraremos el campeonato de bolos de Euskadi en este Bolatoki de Arrobichulo. Bizkat erderaz esan detena, aurreatu datorren urtean, ekainean lehenbiziko asteburun izate da Euskadiko bola txapelketa ospatuko deula Arrobitzuloko bolatoki jontan, Donostia Jaiaken elkarlan honen esker, ez da lan honi esker. Eskerrik asko da. Vamos, hondo. Y pues no es poco todo lo que han expuesto y todo lo que tenemos aquí presente desde el día 28 hasta el 8 de septiembre, pero a todo eso también añadiremos la programación liderada por la Aldesarreko Jai Batzordea, como la Bajada del Dragón, Cajut, Cross de Urgul, Sardinada, entre otras actividades. Y además de ello, habrá también sesiones de poesía y bercholaris, mercados de productos locales, concursos como los de No Podían Faltar, de tomate, marmitao con merluza, juegos infantiles, toro de fuego, competiciones deportivas como la travesía a nado de la bahía o el campeonato de pelota. Y, sin olvidarnos, y también importante, el Gaztelu Eguna, que nos recordará que Donostia San Sebastián resurgió de sus cenizas tras el incendio del 31 de agosto de 1813. Eta amaitzeko ekitaldi hauetan parte hartzera gonbidatzen ditut donostiar guztiak eta orain nola ez, zuen galderak erantzuteko prest gaude. Bueno, dirudienez dena garbi gelditu da, dosierrean ere nahiko informazioa dukazute, eskerrik asko etortzeagatik, eta ondo ospatu ditzagun festa hauek, ziur nago horrela izango dela, eta eskerrik asko. Eta eskerrik asko zuei guztiei egiten duzuen lanagatik. Mila esker.